Zalde ondan hoi. Eskerrik asko Hasierri eta inbertxe guztiei, mandia zuen premio honegatikan. Eta, pixkat ezan, 2004an amaitu nitxulanik ikasketak, IMH-en goi mailako ziklo bat inun produziokoa. Eta, arrezkeo, lotuta segitxuet IMH-ekin, bai, praktikak etxetaren nitxun, eta geho urtete erdi hola inunan lana. Eta gero pasan nintzen, oain egile dan enpresara mendalola. Eta, alapan esan nintzanean, garai hartan guk CAD/CAM eta bostarratzeko makineik eta ez gendun aukedeik izan hemen lantzeko, eta han aukeda hori eukinuan. Eta orduan izan zen lehenengo aldiz IMH etorri nintzena, Albertokin, CAD/CAM-eko NX-eko kurso bat itxera, basikoa. Azkenean base bat bihar da, gero egunerokotasunean lantzen segitzeko. Eta, antxe bostegeko piezak eta itxegen duzen, eta CAD/CAM-eko pixkat zertzan jakitzia nahiko kostatzen da. Eta urte terdira hola, beste aukera bat eukinun, askoetit ditzuziaten molde mundura juteko. Eta orduan berreze etorri nintzen, porque CAD/CAM azan, baina beste bat Power Mill. Orduan berreze bueltau, eta beste kurso bat inun Albertokin berrezere. Arek, erakutzia basikamente zea dana, CAD/CAM-eko dana. Eta gero, han pasa ditut 10 urte, azkenian, 10 urtean CAD/CAM-ekin esku desente hartu deu. Eta gero, 3G-ko makinetan lan hain deun arren, mekanizatzen eta egunerokotasuneko arazoei aurre egiten da, bastante jarri nintzen. Eta 10 urte horiek pasatzean iguala hau, arba sortu zen barruan, da esaten nun, azkenian egunero iten nago lan hori, neure kontu dira egitea, banakala. Neure buru egin desenteko konfientzia nakan, eta baten gerentia komenta union, ikusten nun lan mordua kanpo datatze zela, bai Portugalera, bai Bartzelonara eta hola, molde munduan azkenean, desenteko exigentiak dialako mekanizauak, eta zan nion, nola posible Elgoibarren eta Elgoibartik aparte, Euskal Herri mailan hainbeste tailerre onda, hain urrutira bialtzia piezak, zukontratatzea. Eta erantzuna garbiz izan zen. Hemen dauzenak, lana hartu nahi denak ez daulako preparatuta, obai CAD/CAM aldetik, obai makina aldetik, eta hartzeko modun dauzenak, preparatuta dauzenak, lana tope dake, eta orduan ezin du hartu. Eta orduan izan nire guztien eltegatan, baten orduan zehozen montadorko. Eta esan txea goratzen, baten montatzen daen. Eta run hori geldu izan buruan, eta askotan biziketan ibiltzen itzen egin lokezea, lokalak eta salgait, salkila eta danak eta zeatik ez. Eta 2015 lehenengo zaiak ere inuan, orduan Blumekin ere ibilinitzen makina bat ikusten, eta makina hori akordatzen naiz, etzala bostegeko makina bat zan, baina azkenean bostege kontinu etzazkan, eta orduan hasi berrizian nintzen enpresa bat, baina ena dela balore desberdinik ematen. Azkenean, merkadua salto behar bozu, nire moguan, ezer gabe, azkenean nik izte atzien haitxa bate, tagerrak anon haitxa hartzaia da, eta orduan sentido hortan ikusten nun, umatetzea desberdina, o bestela kondena autonoa hasieratik. Eta orduan idea horrekin, berriz lehengo gerenti izan, enitzela ertengo taierrian, enulako gondiokan makina egokia bilau, atzea bota, eta 2017an ja salto nun, da esan nun, pasatzea la, nijo aurrea. Eta ja lokaltxo bat eta hartu nun, makina erosi nun, eta hasierak zaiak izaten dira, nire nintzit bestien agala izango ja, eta makina horrekin ere arazo eukin itxun, naiz da makina berriz izen, etzeon nik nahi nun prezizioetan, eta juizioan dara bukau nun, baina toaia bota gabe, aurrea zeitu nun, azkenean neudakaten konfientza horrekin, Alemania junitzen, eta bostegetako makina hon bat bilau nun, eta justu makina horregatikan gaur egunean, dakau gure kliente batzuk eta indu bidetxo bat, pizka exigenti egin da, bazkenean lana lortu duna, eta 5 urte da jaugera. Gaur da eguna, urrengo hastian beste makina etorreko zat, ja laugarrena, dazkau 2 makina bostegekuak eta beste 2 hiruegetakuak, eta, ja posizionatzen geha, ja ikuste gaitxue, pieza sensizio egitzitu, baina pizka balore altukuak ere bai. Orduan, mundu hortan, ondoikan oso gaztia gehan arren, ilusioen izagitzen dau, eta gaurko zarexak azkenean lagundutzen dau, eta azkenean gazti eri hau izan, ni zuen edadetik handa hortik pasautan hau, eta lehen komentau duzu, erronka bat izango dela, lana bilatzia eta zaila da hola eta lana beti onda. Eta langilea bilatzeko
bai sektore hontan, eta danok ez tozu eta tailerretan bukauko. Batzuk aspertuko zate eta jongo zate arotzeixea o igual fontanero, ez dakit. Baina danian berdin esate izuet. Ilusio aldin magazu eta ikasteko gogu aldin magazue, ni eta beste danok zain gauz, jendia goguekin berduna. Osea, lanerako gogua, ikasteko gogua, nik bi kursua aipatu jutamen, baina beste bi ere inda askat, IMH-en, ezain Albertokin, eta interneten dara bai, eta, por ejemplo, urrongo aztien beste feri badakeu, Bilbokua, urte askuan junaiz ni, eta dia gauzak, beti ikasten dala zehose, eta gogua akanai antzema ditzako. Osea, lehenengo minutuan. Zugote baldin mazea entrevista batitxera, tailer batera, beran antzema gizue, ze gogo dakasun, eta bueno, ze rendimentu emaleik ezun. Orduan, gazti hori segitzeko ikasten, ondo esan duzun bezala, kursu egiten da, eta ez gelditzeko sekula, eta holaxe, suerte, eta eskerrik asko.